185 egin zen duzen Holanda guzti be. 3 saioetan, eta historiako 3. markarik onena. 217 ostolazak, 189 perurenak. Bai. Benitzako orduan, daugin be, osea, nik orduan gatu nitzuan, kriston, hartu nagoan kriston desilusionio hartu nagoan. Ze 200 bat jaso, ia behera noila, ze nik akordatzen orduan, 37, 37 jaso nitu nien, tope nagoa zen, 3 herri gaixala edengoen. Da 38 herri jasotza joten nengoan, osea, 38 egin nagoa zenik, beti, gureetatik izin du beti, 15 batekin mazan topie, 90%, iruitera. Osa, baten irun jasotzen bazan duzen, iruten, irulagarta marreko. Ni beti urte duzteko hori, beti. 91, 89%, 90%, beti. Indik juten marka danak, entrenamentuetan beti hori urte duzteko. Osa, nien eban 78. Ia iruta marreko jasotzeko negoan ni. Eta jaso negoan mierda bat, osa negoan jaso izebe. Eta oso joundela gota bost, Keba nintzen gatu guztore inundik nire zintzen gatu, eta hori zan kruzi, erraia, nire gokoli pentsau ez.